Potrozalean etxera doa eta janaria bero egin. Potro gabeko zergatik zabiltz niltzako nahian aspalditik. Ta emazteak korrika bizian ezin saiestu amaika hostia. Da potrozale asetu gabe aserrea baretzeko tabernara. Eta hauzategiko taberna Potrozalez gainezka. Eta hauzategiko etxeak begi morez nazkatuta. Tabernako emakumeen autodeterminazioa hilbitartean. Potrozalen emaztea bortxatua da komisaldegian. Komunikabideetan ezinak ertu zuzendari matxitu errespetuz. Jadanik kontzientzia libreta garbi lengu emakumean danola nordaki. Eta hauzategiko taberna Potrozalez gainezka. Eta hauzategiko etxeak begi morez nazkatuta. Gero inork ez daki zergatik andreak hil nahi izan duen bere burua. Gero inork ez daki non bukatu zen hain exageratuaren historioa. Gero inork ez daki, gero inork ez du dakienik jakin nahi. Hormaren bestaldean edo alde honetan hobe ez ere ez jakitea.